kopiatu genion mezua. Hain polita izan. Irakurriko duzu mire. Zer duzu, gure... Mendik. Ni ikasten nari nahiz oraindik, ez da kopiatu. Urtetan aurrera goaz eta oso ontzien dio mezua. Ondo irakurtzeko bentorreko egabe. Hemen mezua. Zeri, irakurri. Horrekoa behar dituzu? Bueno, ez dugu esan, hemen mezuanik egin nuen, baina mezu honetan emandako pistak dira lurralde bakoitzean pertsonaia batek emanikoan. Araban Zeledonek, Bizkaian Marijaiak, Gipuzkoan Piratek, hori da, Piratek, iparraldean Sorginek, eta Nafarroan Kilikiek emandako mezu zatiak dira. Eta hau da, atera genuen puzle horretatik atera zena, eta honela dio. Euskara da gure lurra, emankor eta xamurra. Euskarak du umorea, irribarre, zaporea. Euskarak darama ostadarra, bertoko jendea zein atzerritarra. Euskarak dakar jakintza, sorginak dantzan dabiltza. Euskaraz dugu hartu emana, nigandik zugana, eta zugandik nigana. Gora korrika. Gora!